asko Etxanove jauregira hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko Gasteizko Jabekuntza Eskolak antolatu duen emanaldi berezi honetaz gozatzera etorritako guztioi. Erradikala gara, izenburua dauka emanaldi honek, eta bueno, izenak beragia intentzio bat adierazten du, ezta? Edo transmititzen du. Egun guztia daramat bueltaka, ikuskizuna bere osotasunean barne bilduko duen definizio baten bila, baina ez aizkapaz izan. Azkenean, ikuskizuna bera bere bi protagonisten islada delako, ez, alde batetik Ane Labaka bertsolariarena eta bestetik Beatriz Eguizabal aktorearena, bi emakume sortzaile, beraien gaztetasunean, bueno, esperientzia handia daukatenak oholtza gainean, eta entzungo ditugu bertsoak, baina ez da bertso saio bat, eta entzungo ditugu monologoak, baina ez da ikustera ohituta gauden monologo saio bat izango, ez? Nik esango nuke dela zerbait transversorea, desberdina, disiplina artistiko desberdinekin jolasten duen ikuskizuna, eta batez ere, betaurreko morez sortua eta taularatua izango den ikuskizuna. Barrenak mugitzen dituen horietakoa, eta horregatik uste dut hitzak alde batera utzi, eta sentimenduei, eta barnean ditugun egon ezin guzti horiei bide eman behar diegula, eta horregatik ni isilduko naiz, eta beraiei utziko diet lekua, beraz gozatu eta sentitu, eta ziur naiz irribarre batekin aterako garela guztiok hemen. Selektiboa da miopia, zer da zuzena, zer egokia, zuek zarete gaur gertatuko, denaren babes kopia, denaren babes.
transgresores, ta ideia transgresores, incoherente utxak gara gu, onartu dezagun nor ez, miak dakartza. Doinua nola da? Na na no na no ni na no na no ni ne na no na no ni ne na no la no ni ne na no la no ni na no la no ni na no na no ni na no ni na no na no ni na no. Justu? Bueno, tiene. Eta erabiltzen badut Pasaiako herritik doinua? Pasaiako herritik. Bai, hor nik uste metrika eta. Gasteizko herritik dator miopia. Zuek zarete gure babesko opia, kontatutzera, ai, esti joan, oza, igual etxarte kontuatzen, baina ni ez no, ez no, ez di joa, ez di, ja, mongauza bat esan behar dizuet, agian, ez nahiz bertxolaria, eta bertxozalea ere ez. Aber, kontran ez dakat ez zer, eh? Baina hor hitz bat falta zaigual. Zalia ez dana, eta kontra ez dana hor zer da. Hor, mesedez, oza, hitza bilatu zen, nik kontra ez dakat ez zer, baina ez. Ara ere edu bat, agin dezakeran agian da, zuei kontatu, zein izan dan, nik nire bizitzan zehar, bertxolaritzarekin izan dudan harremana. Eta hola, kokatzen dia zue, eta ja hor kokatuta. Neska, ba, berritxuketan nola bertxetan baina putxe bat hobeto moldatzen naiz. Mota, zuk eukizu zure momentua guain, ni, bai. Ba, bera, ni, nei, oza, nire lehenengo harremana da bertxolaritzarekin izan zen ikastolan, euskarako klaseetan. Eta euskarako liburuetan, oza, liburuan agertzen zidan, ba, bertxolarik. Eta netzako, ba, zer zidan bertxolarik, ba, hoxe, txuri beltzeko gizon zahar txapelduna. Nei ez zitzaizkidan bat ere erakargarriak egiten egia esan. Baina ikastolan geunden, eta behartu gintuzten hor bertso batzuk ikastera, hobe dieto ere bai, ikasi ere bai, bo, hain ondo ikasi, oain dike buruan dazkatela. Bo, bila, bat, bat zeon bat, hau zara impasionala, oain dike, hola bizi da bai. Zibilak esan naute, biziro egoki, tolo, gauza era baki gentzapean sartu naute, bera bat egite, baina ez da horretan torrita, baina eta, bazio beste bat ere, oire, iltatu da, gara zan, oi? Bakizu da, martxoso itako bat, bertxorak, bakizu da, bertxo menutu martxoso.
Pasaiako erritik dato notizia, zuatzen bat izan da lokoen iazizia. Kautatu zera, bueno, haure badakit, baina ez deu, bueno, dakit lehenengoa. Zerbeste bertxo guztik ez dira ikasten, oza, lehenengo. Zertako egin juzue bat baino gehiago, jendiak edo nahiko lan badaka lehenengo, eta zuek sortzi eta hori nolaz, Gure artean, Euskal Herrian, bertxelari mota berri bat agertu zen. Zian ja txuri bezeko txapez. Hauek zian, makarragoak. Ziran, gazteagoak. Jon Maia, Unai Iturriaga. Gazteak, Jon Maia eta Unai Iturriaga. Ba, nire adina. Hor dun, gazteak. Ta gaur egun, ba, gazte profesionalako. Bueno, guapoak! Guapoak? Ba, hor dun, guapoak. Ta gaur egun. Nola, eldu interesanteak. Bueno, nahi guapak iruditzen zitzaizkidan. Ala ere, ez ezan, Jon eta Unairi, Anek eta Iziola guapak iruditzen, edozein momentutan, topo egiten dute, saio batean, Eta, zer esan behar diezu, Zer esan behar diezu? Jendiak nini kontotin gobe, Bara, guapak iruditzen zitzaizkidan. Ba, igande guarditan, aje eta guzti, itzetik hortzera ikusten aztera nio. Han ikusten ditu. Orduan bai, zaletzen hasi. Nik bertzitzen ez dakit, bertxo zaletzen ez dakit, baina Jon daunai zaletzen, bai. Eta gero, baina jagin pantainari begira zaudela, ba, honek dauka, ba, tarpian gertatzen da beste guztiare ikusten dezula. Eta han, Jon unai eta besteekin batera, antxe agertzen zen, Maialen Lujanbio. Hau ere aldaketa nabarmena, hau ere gaztia, hau ere guapa. Eta nik, nahiz eta horrein badakidan, ez dala lehenengo emakume bertxolaria izan, ba, netzako bai. Eta ni ordu feminismoaren bidean, ba, azteke, hasi berrit, Maialenek berak ere ez dakit gehiegi ezagutuko zuen, baina nik bera pantailan ikusten nuen bakoitzeko, hola, barrutik ateratzen zitzaidan. Apaneska! Horri orain, solori da behar deitzen menta jo. Lehen, iztenik eukigan ere sentitzen genuen. Eta, bua, eta bakarrik Maialen izan, Maialenekin batera, emakume gehiago bihurtu ziren plazan, Eta gainera, publikoki, beraien buruak, feministetaz aurkezten zituzten, bueno, batzuk, baina, eta honek, bai, panorama aldatu zuen, hau, haize freskua. Gaiei heltzeko era, eszenatokiko presentzia, diskurtsoa, babila, zaletzen hasi nintzen. Eta ez! Emakumeentzako bertsolaritza egiten hasi zirelako, ez? Orduartekoa gizonezkoentzako eta soilik gizonezkoentzako bertsolaritza izan zalako. Ta orain bai. Orain punta-puntako bertsolariak ezagutzen ditut. Maialen Lujanbio bera. Uxu Alberdiko nintzen beita miren artetxe miren Amuriza, Nerean Ustondo, Ainhoa Agirre Azaldegi, Nerea Ibarzabal, Alaia Martín, Amaia Agirre, Maider Arregi, Andere, Saio Alkaitza, Ane Labaka! Ane, hori bat da niretzat, zurekin, oholtza, partekatzea. Behantzat ze bai, Baina, bertxolaria da eta akizuego. Adentro, oza... Ala ere, ez pentsa, bitu ere ezagutzen ditut, da bertxolari ezartean. Badaude, maialen arzaino, baina honekin goatu naiz, honek amei badaka, ez da? Amets, arzaiuz izango daka, no, nahi? Amets arzaiuz, ba, entzundete hau ere, nahiko ondo da bilena. Eta gero, badago beste bat, ez zala nire euskarako liburuetan agertzen, baina edabetua bera. Gaina, Andoni Egaña, hau ere fin omen dabil.
Izen batzuk bota antxiz, konbikzioz militantziz, bakoitzari bat erantziz, mito zar bat erantziz, definituz elegantziz, jakin minez ignorantziz, definituz elegantziz, erreala alderantziz. Bertxo eskolan zenbat ume, ez hain aske, hain imune, plazan dena da utxune, maldan gora bi urgune, gizona da erdigune, saio saio unez une, gizona da erdigune, baina zenbat emakume. Tabladuek mila laukik, mikro batek zazpi aulkik, sortu ziren lehen gautik, zenbat ote dute arautik. Ikusten da oltza lautik, zenbat garen zehatz gautik. Ikusten da oltza lautik, biseitik bat soilik lautik. Hau da, kontzeptu bizar gehi osatzeko eta amatasuna. Ni berotu inaiz. Ezta, amatasuna. Frente gehiegi dira. Bizi esperientzia zoragarria, zirraren ongizatea, hankak zabaldu zireki dio, zorionari atea. Ez zaiti inporta albo kalteak, azalean jasatea. Inoiz gertatu zaidan onena, baita ama izatea. Gurea oso derrigor zaitesatea, begizuloak estalinaian, bisitatzen dut parkea. Ume txiki bat bilakatu zait, nire eskaparatea. Beti irriparregin beharra, baita ama izatea. Txikitxoaren zilborrak soilik dauka zentralitatea.
gauetan lorik ez egitea, baita ama izatea. Aztu ametxak nahiak desirak, nire sexualitatea. Jaio zenetik definigaitzait, zer den intimitatea. Amasoik naiz bilakatu zait, muga identitatea. Ni izatea alboratzea, baita ama izatea. Gatazka maia oso altua, kontra esanen katea. Denok ez berdin bizi dugunez, zilegi debatea. Kontra jartzea mito haundi bat, ta errealitatea. Damua onartzen ez zen autua, baita labur bilduz, zan behar dago, umeak molestoak dira. Hemen daudenak ez, Osa, zu sekreto bat dakazu, Da, baina bestiak, Zuk ez, noski, zu ez, bestiak. Baina, bai, molestoak dira. Behin eukita maitatu, zaindu, elikatu, oire, bai, Batak ez du bestiak entzen. Baina umeak molestoak dira, eta punto, oza, esan beharra dago, oza, guazen lasaitzea, oza, bestela hor, ba, molestoak dira. Baina, bueno, nik ez daki jendia berganean nola hartzen nau, oiz esan dezu, esan dezu, ba, erleen antzera, Erleak zer dira, Humanitateak eta munduak aurrera egiteko, ezinbestekoak. Eta zer, dira, molestoak, zuk errea ikustezu eta alde, hemen. Eta, batak ez du bestiak entzen. Ba, umeekin antzera, molestak dira. Eta esan nime bat dago, ez, bestela gaude oi, oi, molestatzen jaten dinerian, eta gero, esan, desahogatu. Zu ez, txiki, zu argi, zu ez, zu gaina zaude, vamos, ba, bua. Baina tira, ba bestia. Baina, bueno, humanitatea zitzen, mundua humanitatea nita da, mundua humanitatea bezaina nita, baina oain mundua eta ez diagoen hemen gaude, orain gaude, orduan, ba, utziko ditugu, hor, buf, mundua eta. Baina, ala mundu zeu da, eta maitatu, handi marazkarte, baina molestoa. Hora, lasan, probatu, izpilea horria esan, molestoa. Eta, ikusi pues, zeu zoen ditzen. Bestentzako daukagu, guretzat adina mimo, inorreza arrazista, inorreza misogino, errespetu empatia, ta beste hainbat termino, Aberatxe mankor, ez aldira sinonimo.
gaixotasuna. Sala hontan ez dauden gutxi batzuk kenduta, beste guztiak aniztasunaren alde gaude. Aniztasuna gainera arlo guztietan. Kultura aniztasuna, aniztasun funtzionala, sexu aniztasuna, aniztasun ideologikoa, aniztasunaren aniztasuna, aniztasun anitzaren aniztasuna, aniztuta horren aniztasuna, aniztasun anitzaren aniztasunaren aniztasuna, aniztasuna. Hor dago gure gaur egungo gizartea ulertzeko gakoa. Ta euskal gizartea zer da anitza, eta hau antxotak hartzen dugu bai noski. Eta batez ere, euskal hiztunok, zer daukagu ongi dakigula zer dan margenetan, periferian, minorian egotea zer dan. Eta horrek zer egiten digu, empatia berezi bat, sortzen digu margenetan eta kanpokaldean dauden beste guztiekin. Eta hori nabaritu egiten da. Baina, bueno, ez da izan mitin bat, oin, neko itzungo ditugu hemen digutxera, ez. Eta, bia, anistazunaren alde gaude zeinale, hemen bildu gara enoan anistazuna. Hemen txe gaude, emakumeak eta gizonak, eta ez emakume ez gizon, edo emakume eta gizon, edo, oza, genero hor, hor, kontinuo bat transgeneroko, Eta, kita, nik jende guzti jazten dikusten, porque hemen daude, ba, oza, tegalazteka aldea eman baino. Oza, hola, hemen dik, enaiko emakume eta gizon hegemonikoak, Zutan nire emakume hegemonikoak, igual hor, Bueno, tira, baina hablo guztian ez gara egun gotxen, eh? A ver, ez da, hemen txegaude, txuriak eta besta! Arrean ez nahi zidik, oza, agian, eh? Hor, iluntzen nahi zidian, ez dakit, Hombre, txuri tonalidade desberdinak, bai, hori bai, eh? Hor, anistazuna, bai, hor, txuri tonalidade desberdinak daude, baina igual ez nuen hori xin, hori, justu hori, esan nahi. Bueno, a ver, ba, beste arlo bat, baina ez duzu, anistazunaren arlo guzti, oza, a ver, etxe, ba, igual, oi, jazta, sexuanistazuna, hori bai, hemen txegaude heterosexualak, ba, gaudere lesbianak, gay, bisexualak, pansexualak, eh? Bota irrintzi, lesbiana, gay, bisexual, pansexualak, ai, bueno, a ver, lasai, a ver, jende honen sexualitatea, zerbait pribatua da, ez ezu ez zertan agerian utzi behar. Ba gaude heterosexualak agerian usteko noiz nahi eta non nahi, programa abesti, oza, demora guztin, ez? Baina, claro, jende honena, pues ez ba, beraientzat, ez zaigu interesatzen, eta hori markatu, ni ere batzuta, funite zait, eta irrintzi. Hala ere, hortzen daien arabera, badaude bat baino gehiago baina, Baina ez dute irrintziteko gogoikukiko auskalo, baina jakin bai, baina betira bai hau, bueno, txene, bai, beste zerbait hartuko dugu, bera, a ber, bai, klase soziala, hor, bai, hor, anistazuna dago, eta irrintxe gaude, goi mailakoak, Ba, opera, o, hongo zan baite, eta zegoi baiakoak gehiago dira de opera. Hombre, egia da, itxuran ez du, baina Euskal Herrian goi maila disimulatzeko joera hundia da. Egal, batzuk ere, baina, bueno, tira, ez diru diola, goikoak behitzak, ez. Ja, hau, bueno, goi maiakoak ez bagaude, zer gaude, be maiakoak, prekariak, ez zer gabe bizigarenak, ba, etxerik gabe, A ber, hau disimulatzen zailagoa izatea, Rekari, hori, ja. Baina igual, hor, oza, hola, kar, igual lanbideko zilara, no. Ja, uno, hor du zer gaude, klase ertaina. Ta, zer da klase ertaina? Anitza. Egon zaitezke, mugan, goi mailakoekin, ba, hilabete batian pasasea, eta beste horra, edo egon zaitezke mugan, be mailakoekin, ba, behar hilabete prekario, gero ire hiru hilabete bat txiringito, eta gain, ez pixkat, eta, da, eta tartian zer dago, anistazuna. Ah, bueno, Ja, bagoaz, behar txuri tonalidadean itzak, Klase ertaina anitza,
igual eta nik zehazki esan nahi nuena, baino. Ai, Euskal Herrian daude! Ideologia niztasuna. Hor di bai, hor, ez bat alderdi, hor bai, eta hemen gaude, publikoki ezkertiarrak, ei! Hemen gaude ere, publikoki bat zentu edo, sozialdemokrazia, uei! Bueno, tira, eta bagaude ere, ba, ez undarrak, sekretua, baina egon bagaude. Bueno, hau ez entiko, Oban, hola, hor, anistazuna dago, ala ere ni orain ere burua ala pixkat aztertuz bagaude ere asko, ez gure buruak ezkertitzat hartuta, gero nahiko praktika eta pentsakera eskuindarrak dituguna. Ta hor dut, labur, ez, itzesuela dena hola nastuta, labur bilduz, ateatzez aigu gizartea nahiko, hola, zentro, ez? Zagir, gehu gaude hori, ez Euskal Herria, Bai, bat gero geha pixka... baina anistazuna, zerbaitetan aurkitu beharko, Ui, txasta. Lazaitzen hasi nahi, ja aurkitu, Jarri arreta, zuen oinetakoetan. Ke fuerte, hor bai anistazuna. Gaina Euskal Herrian da pasara. Txanketakin egon zaitezke eta egun berdinean botakin mendira juteko. Eta ondo, ez dio bat abestiak ez zerra esango. Ondo, zu txanketa bani bota. Perfecto, eta arase gaude. Ja batzuk udara gogoakin, beste batzuk baitik neguaren hain nostalgiarekin. Oso ondo, hor bai, jarri arreta eta begira, ketxua behar jari hori dira. Hor bai, arreta jarri, Eta hori da badakizue, gara, txurito gari da ere anitza, klase erpainoa anitza, eta oinetakoetan anitzak. Hoi, ze ondo gilitu nahi zen. Orduan, anistazuna, bai, baina berdinen arteko anistazuna. Ez gaitezen gehiagi liatu. Ez berdina seinalatu, bi urtzen du. Baitzen ditugu beste kultura guztia. Eta hor, adostasun, hola horokor bat badago, eta ze ondo dakigun beste kulturek nola aberazten duten guria. Hor, kultura anistazunak zeiten du guria aberaztu. Eta hori, batzuk, gehiago batekoi badakigu. Eta horregatik, bueno, horren seinalera, herri guztietan ospatzen den arrozen festa. Ze metafora, ederra. Ederra, arroza oinarria. Denetako berdina, oinarri berdina arroza. Gero horri osagarri desberdinak bota, eta antxe dazkazu arroz desberdinak, eta denak goxuak. Bueno, etxekua bezalakoa ezko, baina ja ez beste kultura, bizilagunak ere, baina, bueno, baina beste guztik ere goxuak. Eta zer egin du horrek gastronomikoki, gure gastronomia ere, aberaztu, horre ez dago zalantzarik. Duela, hogei, berrogei urte, berrogei da, kurri zetxetan hartu behar duzu. Eta hoi, kurri dak
kakahuetxetan, eh? Nork itzein gozune, badiru dit kirkerrak ere jandaik ez, ba, guen badakigu, eta horrek zeiteu gure gastronomia aberaztu. Ordu, ze polita kulturalistazuna, eta probatzen zoaz, eta bila zapore hauek ederki. Baina ez da bakarrik gastronomikoki. Horre ere jantzi horiek nola, arroz, festa horietan, eta ez, ba, jendea, juntzatxe zure, riko, la jaskera, boa, eta zuen gauza ikustean, ze polita, zenbat kolore, gauza hartuko da buruen esan zuen, nola lotuko hue, oi buru, ke kurioso, Gizonezkoak kolorez jantzita, eta ez aia zer gertatzen, Eta ez dut zu, aia, nik uste hori hori debekat, ez? Ez di eguntik aia epaten da ez, Eta ez dut zu, joe, ze polita, Eta gainera gure kultura aberasten du. Zer ideia pila ateratzen dugu inauteritako. Orduan, dena ondo. Eta ez da bakarrik gastronomikoki, hola, jantzera eta folklorea, dantzak eta kantuak. Zer gauza polita. Eta arroza festoietan ere, badantza itzazu zure lurraldeko. Eta, boa, azteia, eta ez atzezu, bueno, gu, jakin egun, dauzkagula muskulo batzuk, eta jendia itantzan ikuste, lurraldeko jendia itantzan ikusita, eta ez atzen genuen, ostras, ba, horrek muitze bau nik iguale bai, eta, bai, eta horregatik, badakizkigu, eta gainera, kanpiraten aizean, ez atzezu, ze xelebre, normala guria, erdizaldiz jantzita ardo baso baten gainean, oi normaltzat hartuta, hori gaurera dena xelebre, Oi, orduan, bueno, guzti hori, kultur anistazunak guria ere iten du aberaz, eta hori osondo dago, eta ongi etorriak kultura guztiak. Baina, gauza bat da kultura, eta gero beste gauza bat da elkarbizitza. Oi, ja ez da kulturara. Elkarbizitzarako badaude balore unibertsal batzuk, eta unibertsalak dira unibertso osoan, bete behar didalako unibertsalak, itzak berak. Oi, ez da ez de kultura, ez unibertsalak, karo, nort jarri ditu balore unibertsal horiek? Ba, gu. Nor daki unibertsari buruz gu baino gehiago. Inork ez. Orduan, balore unibertsal horiek hor marra gorri batzuk daude, eta horiek ezin dira. Ez genere kulturan, ez barkatu. Balore unibertsalak. Eta bira, egon ez da momentua, baina bira, goza bat kontatuko izuen. Badaude kultura batzuk, Beraien, emakumeak gutxiesten dituztenak. Bai, kontrolaren bitartez, beren arropa, jantzera, pentsakera, eta desobedienteak zigortzen dituzten kulturak, kontrolaren bitartez, ordena, eta beldurraren bitartez, ordena ezarriz. Nola liteke odi. Gure kultura eredu eta oinarritzat hartuta, egokia da berdintasunaren alde egotea. Gero heteropatriarkatua mantendu zintez eta ekintez. Beraz, gure kultura eredu eta oinarritzat hartuta, matxistak bai noski, baina zibilizatuak. Kultura urrutiko edo machismoaren molde zarretan leundua. Gu bezelako asko behar du munduak, emakume jakintxu
jartzen ere ez diete uzten. Gu ausartu oigara ondartzan biluzen, gutxi ez taliz baina gutxi erakusten. Zer da normalean sentitzen ez ditugu terminal nerviosoiek dantzan sentitzea. Ai, zer dira gehiago ere, ba, otzikara atseginak, ai, bera. Hauen basatiak, suabeak batzuetan, ah, ozenak beste batzuetan, ah! Bueno, azken hauek galtzen joango dira gaurko eraikuntzei esker. Osa, noizko pareta insonorizatua. Osa, ari garara, hor, dena barrura gelditzen, ezin zea hora despogatu gogoz, hor problemak etorriko dira, nire bitxira, eh? Baina, bueno, tira, hora, punteak antzen ari badan norbait, ba, jarri, pareta insonorizatua, baina, bueno, tira, ai, sexua, gainera gaur egon, hainbeste informazioa dakau, osa, zientziaketan ez talakoa, izegin dute sexuaren onduran inguruan, eta guak ere, bueno, bate bat geldituko da, baina, ze, ja, dena itzein da dago, gure amonen garaian tira, orduan sexurako desira, ba, debekatuta zegoen. Baina gaur egun, debekatuta dago nahi da, eta desirarik ez eukutzea. Ai, eta gainera, karo, olako atmosfera batean, ba, hain hon ezagutzen ditugu gure gorputzak, baina ez gure gorputzak, gure barne nahiak ere, gure fantasiak, hain hon ezagutzen ditugu, hain gara, ba, gainera izan zaitezke nahi dezuna. Izan zaitezke heterosexuala, lesbiana, gay, bisexuala, transexuala, sekretuan batzuk, baina izan zaitezke, eh? Bo, monosexuala ere, izan zaitezke itxu geldituko tezaren beldurrik euki gabe? No, hau aldea, ai, ze homosexualitatea benetan da, ai, baina bakakainera,
Badakigu sexualitatea ez da la genital, ez da hori bakarri, da gorputza, gauza gehiago dira, konplizidade bat, konfiantza bat, hor dago, erotismoa, eta erotikoa izan daiteke, ba, gorputz jantzi bat. Erotikoa izan daiteke, gorputz biluzi bat. Erotikoa izan daiteke, begirada bat. Edo, usain bat, edo soinu bat, edo hitz bat, edo, hitza, haine hitza. Eta zu, hitzen malaban izatzaren hortatik, zehatik ez dezu hitz erotiko bat hartzen, ez? Eta guazen erakustea jendia, nola hitza, ez dakit nola askasun antolatuta hitza, zer, erotiko. Ha, ez, bueno, erotikoa, eta hartu horretzat, eta, a ber, jendeak ikus dezan. Ikus dezan. Itzak, ondo esan da, ondo? Xuxurlatu. Ai, xuxurlatu. Hanezte ondo segi hortik bai, ondo hula beste bat, hane beste bat behar dut, segi. Miazatu. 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 Xuxurlatu. Olatu xur. Miazatu. Katu. Olatu xur. Xurta. Gainera euskara inda erotikoa. Zatu jatzi xerra. Hanezte ondo, serio dela, gehiago behar dut, orain, bertxo oso bat, oso ondoan, jo, mirkatu, serio ortikane. Koska biolila zan naizak simurretan, miako zikarakia ezurretan, goiko Espainiak sortu zaitziti muturretan, ziri muturretan, ziri muturretan. Ero markat, guritzen, hau ez daitzakia, ez daitzu jun. Ai, markat. Baina, joe, eske, pero, xuxurlatu, miazukatu, hola eta, joe, haino, ez dakit, haino, noizta, eta, bema, bertxoa, hai, ba, ez dakit, ez da ikertatu zait, eta, hai, baina, bueno, ala ere, lasai, ale, eza, duzu ondo, zen, ba, balkatu, baina, lasai, zen, nik, emakumeak ez ditut gustoko, bai, orduan izan da, joder, a ver, ez ditut gustoko, kontra nire ezakate zer, ez dira zurikatu behar da, gaizkiure zuri gabe, nire laguno berenak emakumeak dira, Osea, konfiantza gehien emakumekin daukat, Nire bizi daupen sarea emakumez posatuta dago gehien bat, Elkarrizketa interesgarrienak emakumekin dazka. Osea, kaletik noa eta emakume polit gehiago ikusten ditut gizonezkoak baino, bat? Parrandan ere nahiago ditut emakumeak, zen dantza gehiago, laparra gehiago, Osa ikusten, eza kontra, ezakat ez der, Baina gero sexurako, oza, gauza hain intimoa eta hain, oza, zuria, eta ni superazkea naiz, eta aukeratu ditut babesteak. Ba, nire laguno berenak ez direnak, konfiantza gehiagi ez gaitzen ez direnak, nire bizi iraupen sarean batu bikenduta ez daudenak, elkarrizketa interesgarri gehiagia eskaintzen ez zizkidatena, hain politak iruditzen ez zaizkidana, eta parrandan, ba, hola, dantza egiten ez dutenak, eta uste dantza nahi dianian ere, zure espazioa, ba, ez alde bendik, zautzi lekua. Baina, eni libre, Zirikiten nahi,